Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak azkenerako lortu dute akordioa adostutako 5 transferentzien inguruan. Ostegun goiz honetan eman dute horren berri eta hortaz, bihar sinatuko dute bi aldeek akordioa transferentzien batzordearen bileran. Maria Ubarretxena Jaurlaritzaren bozeramaileak azaldu duenez, atzo eta gaur, Ogasunek, lehendakariak eta bozeramaileak Espainiako gobernuko hainbat ministrorekin eta Sánchezekin izandako elkarrizketen ostean lortu dutela adostasuna. Peio Txandianok ontzat jo du akordioa eta Iturri abertzaleek esan dute positiboa dela euskal herritarrok gure egunerokoan eta herritarren ongizatean eragina duten gaiei buruz erabakitzeko dugun gaitasuna handitzen duen guztia. N, ENBA eta UAGN sindikatuek protesta egin dute gaurkoan Biriatun dermatosi nodular kutsakorraren edapena ekiditeko neurriak eta Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioa salatzeko asmoz. Hala, autobideko eskuineko erreia blokeatu dute traktoreen bitartez eta agerraldia egin dute Espainiako eta Frantziako estatua zatitzen dituen mugaren atarian. Bertan, sindikatuek malgutasuna eskatu dute dermatosiaren aurkako neurriak aplikatzerako garaian, baita ustiategientzako dirulaguntzak ere. Mobilizazioak auto-ilarak sortu ditu errepidean. Elgoibarko eta Tolosako anbulantzia medikalizatuetako langileek akordioa lortu dute eta subrogatu egingo dituzte, ELA eta LAB sindikatuek jakinarazitakoaren arabera. Hala, plantilla guztiak lanari eutsi ahalko dio. Garaipen hau prekarietateari aurre egiteko eta publifikazioaren aldeko kolektiboaren mobilizazioen, greba deialdien, batasunaren eta borrokaren irmotasunaren emaitza dela azpimarratu du LABek. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 15ko albistegira. Getxoko udaleko hirigintza bulegoa ikertu du ertzaintzak 101 jauregiaren eraisketarekin lotuta. Babestuta zegoen eraikina eraitsi zuten luxuzko etxebizitzak eraikitzeko asmoz. Epaileak ondarearen aurkako delituaren zantzuak ikusten ditu. Getxoko udaleko hirigintza, herrilan eta ingurumen bulegoa ikertu du ertzaintzak asteazken honetan, 101 jauregiaren eraistearekin lotuta. Jauregia babestuta egon arren 2024an ura botatzea erabaki zuten. Bertan, luxuzko etxebizitzak eraikitzeko. Hoiek horrela eraikina bota zuen bi urban etxebizitza kooperatibako kide dira, Getxoko udaleko EAJko bizinegotzi, Irantzu eta Ignazio Uriarte. Eta horren bestez bi bulego hoiek arakatu ditu ertzaintzak. Eraikina bota eta berehala EH Bilduk salaketa jarri zuen irregulartasunak egon zirela ohartaraziz. Alderdi Popularrak ere auzitegietara jo zuen. Gogoratu beharra dago EH Bilduk azaldutakoaren arabera auziaren inguruan galdetzen hasi zirenean erantzunetan kontraesanak zeudela. Are gehiago, orduan indarrean zegoen udal gobernuak EAJ eta PSek osaturikoa ikerketa batzorde bat eratzeari uko egin ziola. Udalak jakinarazi duenez ez dute inolako irregulartasunaren berri eta gaineratu dute eurek legearen arabera jokatu dutela. Espedientea behar bezala tramitatuz eta ohiko prozedurei jarraituz. Izan ere, promotoreak eraikina botatzeko lanei ekin zienean, udalak aginduta obra gelditu zuten eta enpresari zehapen espedientea ireki zitzaion. Epaileak berriz ondarearen aurkako delituaren zantzuak ikusten ditu. Ohartarazi duenez, legeak ez zuen baimentzen jauregiaren zati horren eraistea, eta hala ere lanak merkatzeko helburuarekin bota zutela adierazi du. Zehazki Getxoko udalak zabaldutako txosten teknikoaren arabera, eraikin historikoa berritzeak 3,2 milioi euroko gastua suposatuko luke. Aldiz, zati hura eraitzi ondoren gastua 2,4 milioikoa izan zen. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 8 urte bete ditu martxan eta hori dela eta ekitaldia eraman dute aurrera Bilbon. Bertan izan da gure berri emaile Manes Sarasua. Gaur hilak 15 8 urte betetzen dira Euskal Pentsionisten mugimendua lehen aldiz kalera irten zenetik haien eskubideak aldarrikatzera. Prentsaurrekoan azken urtetako errepaso bat egin dute eta argi eta garbi utzi dute haien kalera irtetzeko duten asmoa. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 8 urte bete ditu ostegun honetan, hilak 15, 2018an lehen aldiz kalea bete zituenetik.
2011ko eta 2013ko pentsio erreformen ondoriozko murrizketen eta izozten ostean, 0,25ko igoerak piztu zuen haserrea, eta protestak Hego Euskal Herriko zein Espainiar estatuko hiri nagusietara zabaldu ziren. Mobilizazio haiei esker, pentsioen 0,25ko igoera indargabetzea eta jasangarritasun faktorea aplikatu ez izana lortu zuten. Testuinguru horretan, sortu zen Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua, eta ordutik, oinarrizko eta ezinbesteko aldarrikapena planteatu dituzte. Esperientzia handiko pertsona gara, eta gure historian zehar ikasi dugu bakarrikan borrokaren bidez gauzak lortzen direla. Eta hori izan da azken 8 urteotan ikasi duguna. Eta ikasi hori ikusita urrengo hilabeteetan, urrengo urtetarako prest gaude, zalantzaren gabe, borrokan jarraitzeko. Azken urte hauetan, astelehenero mobilizazioak egin dituzte Hego Euskal Herriko 94 herri eta hiritan, pentsio publikoen sistema defendatzeko. Naiz eta aurrera pauso batzuk eman diren, mugimenduak salatu du pentsioak murrizten ari direla eta erretiro adina handitu egin dela, honek ez duela bizi baldintza duinik bermatzen. Datuen arabera, Nafarroan pentsiodunen 37,8ak eta Euskal Autonomia Erkidegoan 31,9ak lanbide arteko gutxieneko soldatatik beherako pentsioak dituzte, eta horietatik 2 baino gehiago emakumeak dira. 2026ko aurreikusitako igoerak ere nahikoak ez direla ohartarazi dute, eta 220.000 pentsiodunek gero eta zailtasun handiagoak dituztela bizi baldintza duinak izateko. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak gutxieneko pentsio duinen aldeko borrokan jarraituko duela berretsi du. Datorren astelehenean, hilak 8 urteko borroka ospatuko dute ohiko mobilizazioetan, helburu argi batekin. Gutxieneko pentsioak LGS-arekin parekatzea eta genero arrakala amaitzea. Datorren astelehenean jarraituko dugu ospakizunekin. Ez Bilbon bakarrik, Bilbon hiri guztietan eta Hego Euskal Herriko hainbat herrietan. Hego Euskal Herriko osasun sistema publikoetako medikuentzat, bigarren greba eta mobilizazio eguna izan da gaurkoa. Espainiako gobernua osasun langile guztien estatutua negoziatzen ari da eta medikuek baldintza propioak eskatzen dituzte. Hori da lanuztea egiteko arrazoia. Hego Euskal Herriko medikuak berriz ere greba abiatu dute Espainiako osasun ministerioari fakultatiboentzako estatutu marko propio bat eskatzeko. 2 eguneko greba deitu dute, urtarrilaren 14an eta 15ean. Mobilizazioen baitan, asteazken goizean kontzentrazioak egin dituzte Barakaldoko Gurutze eta Ospitalean Euskadiko sendagile sindikatuak deituta eta arratsaldean Iruñeko Gaztelu plazan Nafarroako mediko sindikatuak antolatuta. Bestalde, ostegun goizean Euskadiko sendagileen sindikatua berriz mobilizatu da Gasteizen, Olagibel ambulatorioan. Oraingoan, hainbat sindikatuz osaturiko APEMI elkarteak deitu du 48 orduko greba. Hala ere, Euskadiko sendagileen sindikatuak azaldu duenez, CESM medikuen sindikatuen Espainiar Konfederazioa hainbat sindikaturekin harremanetan jarri da, eta mobilizazio mugagabe bat programatzeari buruz hitz egin dute. Horrez gain, CESMek sindikatuei proposatu die greba batzordean parte hartzea eta osasun ministerioarekin egiten diren bileretan egotea. Testuinguru horretan, sindikatuek adostu dute mediku kolektiboaren eta hura ordezkatzen dutenen arteko batasuna funtsezkoa dela aldarrikapenak aurrera ateratzeko. Sindikatuen esanetan, gainera, Espainiako osasun ministerioak azken asteetan izan duen jarrerak agerian uzten du medikuen eta fakultatiboen eskariak aintzat hartzeko asmorik ez duela eta horren aurrean presio neurriak areagotzea beharrezkotzat jo dute. Oraingoz, urtarrilaren 14ko eta 15ko greba izango da Euskal Herriko medikuek presioa handitzeko eman duten lehen pausua estatutu propio baten alde lelopean. Honen ostean, Espainiar estatuko sindikatuek greba orokor mugagabearen deialdia adostu beharko dute, oraindik ez baitago zehaztuta. Hona hemen, aste honetan, pantaiak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioak. Primeranen, Dati After School, eskola osteko betebeharra, telesail egokorearra euskaraz bikoiztua. Estreinatu da, Esfera estalurtar batzuek inbaditu dute mundua eta institutuako ikaslek lagundu beharko dute haien kontrako gerran. Netflixen gaur estreinatuko da 7 Esferak telesaila,
Ingalaterran 1925ean girotutako telesail laburra da, Agatha Christieren The Seven Dials Mystery eleberrian oinarrituta, eta landetxe bateko luxuzko festa baten testu inguruan kokatua. Gonbidatuen artean txantxa gisa hasitakoa, ondorio latzekin amaituko da, eta protagonisten bizitza betiko aldatuko duen ikerketa bat piztuko da. Bihar estrenatuko da The Rip, Joey Carnaganen zuzendaritzapean eta Matt Damon, Ben Affleck, Steve Jones eta Teyana Taylor protagonista dituen pelikula. Prime Videon Here pelikula, plano finko bat, ikuspuntu bat eta kokaleku bakarra. Proposamen narratibo eta formal ausart, baina arriskutsu horretatik abiatuz, Robert Zemeckisek urteetan zehar kokaleku berdinetik igarotzen diren pertsonen bizitzen istorioa azalduko du. Richard Makireren izen bereko eleberri grafiko berritzailean oinarrituta. Eta amaitzeko Movistarren On Swift Horses, zaldi bizkorren gainean, drama erromantikoa, 50ko hamarkadan estatu batuetan girotua, eta Jacob Elordi eta Daisy Edgar Jones protagonista dituena. Igorreko Kinu Gaztetxeko Amaiur Irazabal eta Jokin Totorika elkarrizketatu ditu Xabi Alok. Hona hemen kontatu diotena. Igorreko Kinu Gaztetzea egingo dugu berba ondorengo minutuetan, ez da Euskalako hilabete errazak aurretik epaiketa bat tarteko, eta horretaz hitz egiteko gurera gonbidatu ditugu Jokin Totorika eta Amaiur Irazabal, ondo etorri Amaikara bikote. Ze moduz? Ondo esan beharko. Kinu Gaztetzea 12 urtez Arratiko eta Igorreko aterpe izaten, zer suposatu du inguruan gaztetxeak bikote? Bueno, zuk esan bezala 12 urte dara guzia apirilean egingo dugu 12 urte Igorreko herrien eragiten. Joango eta apurret hasierara botako dut eta kontako eta apurbet testu ingure. Bere egunean egoan asamblada bat Igorren, gazte asamblada bat, herriko hainbat problematikari erantzun emoteko, eta ipini zaurien martxan eizu Kinu dinamika. Eta horregaz, apurbet aldarrikatu zaurien gaztetxe baten beharra eta gaztentzako espazio baten beharra, eta orduen 2013ko azaroan sartu ziren gaur egun Kinu dan eraikinera. Eta gero hile batzu zauzolanean egonostean eta apurbet espazio batzuk duten egonostean 2014ko apiriako 25ean zabaldu zen. Orduan gaztetxea keinu produktorana zen, hor grabetan zen adibidez La Botica de la Abuela programa nahiko famatue. Eta hori, asamblada honek espazio hori hartu, txukundu eta herrire zabaldu zauen. Eta ordutik hamaika izin dire bertan indako kontzertuek, hitzaldiek, tailerrak, hainbat eragilek erabili dauri gaztetxea espazio aterpen moduen. Eta hori, eta gaur egun belaunaldi guztiz ezberdin baten gauz eta erronka desberdinak dire, baina segitan dugu herrian eragiten eta oin denbora txarrak datozen arren bebai, saiatan gara gurea segituten. Epaiketa bati egin beharko diozuela aurre iaren 27an. Oker ez bana bilotzaiaren 6an erresistentzi jaialdi bat antolatu duzue horri nola bait aurre egiteko, nola datoz ondorengo egunak bikote? Asunta da, ogarretzakaz batera indeko dinamika bat adoleszentzia jaialdiena, aurretik egon ziren harreman batzuk, komunaleko ziren harreman batzuk aurrikaz, orduan erraztu zen prozesu bet, non bi gaztetzak kontatu ginen epaiketateko egun berdinean, eta horrek garri esan apurret, problematizetea goera, eta esatea berta kasualitate bat, ez dugu kasualidades biok epaiketarik, eta orduan, hauzi horreri mongu izan dut garrantzi, eta ez guarretzatak ino bakarrik, sino mongin bai aukera, edo aukera hori ikusi egin bai, Euskarriko ez da inbeste gaztetzen izenak eta horin kasuek mai gainatuteko eta moteko leku hori ere bai. Orduen, da bebai erestentza kutsa bat, datozen epaiketa, prozesu honetan gastu asko ongo dielako eta protorri bebai aurreiteko moduet ikusten duguleko. Eta hori, guardetzak egin zauen, abenduaren 19 haurin erresistentzia jaialdi, eta gut dekogu otzeak saio honetan, atorri nileko otzeak saioan, jaialdi alan dabe, etzi, barikuen, urtarriak 16an, badekogu mai inguru bet, apurbet, eskaintza politiko hori bebai emoteko herrieri, eta sarearen, gaztetzen arteko sare horren garrantzitik, inguru bet antolatu dugu. Eta kokatzaldera bikote, ipatu dugu urtarriaren 27an daukazuela Durangon epaiketa, nondik dator kontua? Zergatik epaiketa hau? Esan bezala,
gaztetxean sartu ginen momentuen, eraikina keinu produktorean azan, eta orduen gaztetxera sartu zen gazte asanblada horrek, lortu zauen produktora horrek zesino bat egitea asanbladari, eta gaztetxe hori, espazio hori gaztetxe eta gazte asanbladan eskuetan iztea. Baldintza bakarra izan zen, seguro zibila kontratatzea, horrela zerbait gertatzen basan, asanbladak bazukan hori aseguratuta, eta urte batzuk egon ginen, produktoran azan bitartean, urte batzuk egon ginen lasai, eta guk seguroa geneukan, eta orduan produktora lasai zegoen bai. Baina gero produktora hori bankarrotan edo sartu zen, eta orduan pasatu zen produktora eraikine Sabadell bankuena izitera. Horra ziren apur bet ja arazoak, eta lehenengoa izan zen Sabadell bankua saiatu aldatu zauela gaztetxeko zerraia, inongo abizu barik eta modu ilegal batean. Baina horra hurbildu ziren asanbladakideak eta lortu ginduen barriro giltza gura izitea, seguk bageneukan froga aurreko produktoran, aurreko jabean zesinoana. Orduan lortu ginduen zerraia aldatuta barriro eta baina hori izan zen, lehenengo erasoa haukin ginduen Sabadell bankuen partetik. Gero ja oin ia 6 urte heldu zen lehenengo denuntzia, Sabadell bankuena. Eta hori hasi ginen prozesu judizial baten, gu behar jarri ginen harremanetan eurikaz negozietan saiatuteko eraikin horren zesinoa eta mantenduteko aurreko jabeaga zegoen zesino hori, ikusite bai, onuragarria izin alzala bi aldeantzako. Herriek haukingo zauen espazio bat gazte asanblada batek kudeatute, herrieri eskaintzen dut zela hainbete gauze, eta Sabadellek haukingo zauen eraikin bet zaindue eta berak saldu ezin dauen bitartean, uste dut onuragarri izango zela eurintzako bai, gu espazio hortan egotea, espazio hori zaintzean eta herrientzako eskaintza bat iten. Baina lan dabe, negoziaketa horrein bitartez ez ginduen ez lortu eta paiketa bat izan ginduen apirilak 27-en 2022 urtean, gure 8. urte hurrena justo zelebra bostean, eta paiketa horretara ziren aurkeztu. Ondino zeuden gauza batzuk guztiz lotu barik, aurreko zesino horrek apurretarrizkoen jau ipinde zaben eurin postura bai, eta orduen ziren aurkeztu paiketa horretara, orduen irabazitzatzen bon ginduen. Eta handik hile batzutara berriro heldu zen guk irabazita paiketa, heldu zen beste denuntzia bat, eta sartu ginen gaur egun gauzen prozesu honetan. Orduen hor berriro jarri ginen harremanetan bankuegaz, eta azkenengo tarte honetan zailago izan den negoziaketa, eurin erantzun bakarra izan da, ikusiko dugu zale horpegiek paiketan, eta orduen iraiak 15-ean izan ginduen prozesu honetako lehenengo paiketa, baina txeratzea lortu ginduen urtarriak 27-ra, estrategia baten bitartez. Beti egon gara Bilboko okupazio bulegoagaz gestio hau egiten, eta uste dugu hori azpimarratzeko dalaz, kriston lana egiten dauli okupazio bulegotik, kriston militantzia lana, debaldezkoa, eta hori, eta gaur egun topatzen gara, tesitura horretan, dela urtarriak 27-an daukagoela paiketa bat, negoziaketetan egon gara edo saiatu gara eurikaz negozietan, baina euri erantzun bakarra izan da ikusiko guzela horpegiek paiketan, eta eurien partetik ez dagoen beste inongo saiakerarik. Egon da harremana beraz bi aldeen artean, baina ez du fruiturik eman. Ez da fruiturik eman, ez. Eta ze espero duzu epaiketa horretatik, galdetu albada behintzat? Espero dugune da sententzi izita, epaiketa ez dugu irabaziko, baina hori aurretiaz behiakin dugu, orduan horretik gure estrategia ez da izin epaiketara goazela, sino hau ekiditea, edo negoziazio fase batzukaz prozesu hau edo maitza hau ekidin alizitea. Nik esperotena dabe bai, alan dabe epaiketan ez da ez urten, urteetak gure dugu moduen, alan dabe seguta burruken, beste hainbet bidetatik edo beste hainbet formatatik, eta apurbet ez erortea paiketa hau pasaute gero, apurbet ez da egite bagonazo baten edo, eta segutako paseinoan aldeko burruke konstantean, ez da espazioak aldu, azkenan daudalako presioa bai, tamales, ez? Eta Igorren adibidez, erantzun jaso du Igorren tarrati inguruen, ze erantzun jaso du paiketa honek? Gure paiketa prozesu luza izin danez bebai, badakigu oso gatza dela, konstanteki jentean da publikoan babesa, tentzinoa mantenduta, ze prozesu luzea danez, beti egon gara paiketa eta atzeratu, paiketa bestea atzeratu. Orden badakigu
jente baten gantzau dugu momentuen, igual ja, denbora asko pasadanez, ja ez dauzela hainbesteko tentzin hori kaleetan, horren hartu dugu ardura hori, ez dakit, konstante lantzeko epaiketa, emoteko bombo bardinez, epaiketa prozesu guztien zehar, gora bera guztieri, baina, bueno... Alan dabe erantzunek, honak haukin dugu batzutan manifestazio edo kontzentraitu dugu zenean, beste batzutan igual ezain indartzuek. Horrek bebai nik uste dela egindako kanpainan arabera, ez askotan igual kanpaina indartzu bat indogu eta horregaz lortu dugu bebai benetan jende aurrildutea manifestazioetara eta bez handiagoa lortzea. Beste batzutan ezain beste, eta hori amai horrek komentatu dauena. Dara guzia 6 urte epaiketa honegaz, orduan, da 6 urtez bebai herrier izaten arriskuen gauzela, hortik batako dozkuela, eta batzutan gu bebai dudau dugu gure kontakizun eta eskasi, ez? Emoten dau herrien gainetan gabizela hemen, arriskuen laguntza eske manifestazioak montetan, eta hori. Baina, egi da, lortu dugu zela bebai, oindala urte bat, uste, otsailean izan zela, kriston manifestazioa egin duen Igorren, elkartu ginen, ez dakit zenbat jende asko, eta urrilu ziren beste gaztetxetako asamblada asko bebai, eta kriston erantzun egin zauen arrati mailan. Eta Maiora, aipatu duzu Donostiako Alde Zaharreko guardetxearen epaiketa ere urtarrilaren 27an izango dela, diozu ez dela kasualitatea bi epaiketak egun berdinean esatea? Bai, hartu ginen justo azkenan aitzaki bat, bideok igual epaiketa egun berdinean eukitea, dalako relato baten sorrerarako aitzaki bat. Azkenean ikusi gineleko hauzi hori problematiza balzela, politiza balzela eta ekarpena zela gutzako, guardetzantzako, okupazioantzako eta beste hainbeste gaztetxe arriskuen dauzenak, etxarri matraio da beste hainbeste, horri bai emoteko ekarpen bat, bizibilizazio bat, eta estelako hainbeste onura. Eta bai, gaur egungo sistema kritiketako bai, gaur egungo praktika kapitalistak kritiketako aukeratzat, Orduen ez da egit, ikusi ginen oportunitate bat okupazioa ekologia egiteko, beste gaztetzen egoera eslatuteko, eta bai, gaur egungo egoera eta praktikei, ez da egit, zipinteko aprobete en el punto de mira, esaten dena. Azken aldian hainbat izan direlako eman diren desalojo horiek, zeri erantzuten diote bikote desalojo horiek? Nik uste argi dauela gaur egun emoten dabilen bebai olatu erreakzionario eta fascista, eta guzur emoten dagoen arren bebai Euskal Herrire heldu da bebai, eta ikusten da zelan medioetan kriminalizatzen den okupazioa pilo bat, okupazio tasak super bajuek diren arren, gero bebai interes burgesa eta kapitalistak defenditan dire herri edo langilean interesan aurretik, eta horreri erantzuten dutxe bai okupazioan kriminalizazioa eta okupazioan kontrako dagoen oldarraldia. Bai okupazioan gauzen mugimendu gehienak, edo gaztetxe eta beste espazioak, arrisku bet supasatuten da hori logika kapitalista eta burgesan entzako, ez? Orduen, logika horretan zirrikituek aurkituten dugu zen momentuen, eurik bai arrisku bet ikusten da hori hor, eta hori oztopatuten saiatuko dire momentu oro. Gehitzeko igual, azkenean hori ez dela igual okupazioa bakarrik egitetzen fenomeno bat, ez? Uste dut, arraim egon du guzti totalean, orden guri betoketan jaku dauen egoeran eta sistema honera aurre egitea, eta guk gure modutik, ez? Beste eragile batzuk beste modu batzuetatik, gu guretik, eta alik eta karpen handien egiten horren kontra egiteko eta jendea burruko horretara batzeako. Eta zeharka bat aipatu dituzu, baina ze erronka ditu gaztetxen mugimenduak gaur egun? Bai, nik uste dut, kinun erronka bat dela, apuret epaiketa esagoran honetan gauzen eginean, epaiketak ez jatea gure jardun guztia, azkenean, fase burokratiko hau ikasi dugu nahi eta nahi ez, eta ikasi dugu praktikan, gestio guztia epaiketena, abokatuek harreman guzti egin dugu, behar zelako eta kinutik ikasi dugu horretan da horrek bai denbora asko kendu duzku eta bura uste asko eta asamblea askotan iritzi diferenteak edo denbora gehiak orduen espero eta erronka bat da apurbet egoera honek eta epaiketa honek ez kentzea kinuri dekon beste hainbeste jardunetako kompromiso hori edo balore hori bermatutea eta lan horri baloreak ez jauzte apurbet epaiketako frustrazio horretan da epaiketan gestio horrek kentzea kinuteko lan guzti horren denbora osoa.
Gaitzak horreri bai okupazio mugimenduek aukien aldauzen erronkak gaur egun, edo gaztetxa mugimenduek, parkatu. Nik uste erronkarik handiena dela apurbet, gaztetxeak guk ulertan dugu mugimendu autonomo moduen, eta espazio politizatu autonomo moduen, non ideia anitzek batzean diren, eta aldi berean bebai beste hainbeste ideia konjunto dauzen, eta horrek eskaztetxeak dire espazio ideia guzti horrentzako. Eta nik uste erronka handiena gaur egun, eta horretan bagabiz, modu desberdinetan saiatu dire saretxe hori egiten, eta gaur egun saretxean bidean gauz. Egin ziren aurreko urtean Euskal Herriko gaztetxe eta gaztetxean topaketak, egin ziren bebai Bizkaiko gaztetxean topaketak, zapatu honetan goizean badago arrasaten bebai gaztetxeen topaketak edo sare bat azteko asamblada ireki bat, eta nik uste hori da gaur egun dekogun erronkarik handiena, uste duguleko indarrak batzea eta saretutea oso garrantzitsu dela, bai desalojoan aurrean elkartasuna adierazteko, bai sareetan eta mediatikoki bai zabalpera emoteko eta indarra emoteko, eta bai okupazioan eta gaztetxean logika bateratu bet eta ideia bateratu bet ateratzeko aurrera. Jokin eta Maiur, estimatua dago zuen bisita gaurkoan, eskerrik asko hamaikari tartetxo bat egitearren, animo, ondorengo egunetan gu ere adi egongo gara epaiketa horrek zer ematen duen, beraz, izango dugu, elkarren berri aurrerantzean ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gaurkoan, Etzakit taldearen hankapuntetan abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu, hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izatekotan. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Horretzen zaitut irribarre batekin, erromeria baten alaitasunean. Ames batean, alaitz eta maiderren, kantuen zoriona, gubion artean. Kristina eta Amaia ere antzen, eren karraubide argi betetzen gauean. Ta azkenean, gozategiren xarman, norrori nork emango musu Espainetan. Irribarre batekin, erromeria baten alaitasunean. Gure ezakit, zergatik ez kantatzen, urrun dagoen agertu sentitzen denean. Nola azu, maixar eta isiak,